Hortxe entzun dugun kantua, aipaturiko Herrimina diskotik, oraintxe agortu berri ditugun Antxoa Juanitokorena eta Gi Zaldubereren lana, eta guk aurrera egin behar dugu, eta Azokan barrena murgildu behar dugu. Keep calm and bigarren kafea. Hauxe da, Zarata, hauxe da, oraintxe Azokak duen doinua. Tarteka musika eten egiten da, bestiz abestiko utxuneak izan, edo akaso diskoari bultak emateko gogoa amaitu zaiolako eta entzuten dugu jendea. Jende gehiegi ez, esango nuke gaur larun bata izaki, lasei xamar dagoela Azoka, eta hau akaso era baikorren esango dugu, zalantzan bali mazabiltzate, arratsalde ederra geratu da hemen Durangon, zeruan ostarteak zabaldu dira, nahiko garbi izan da zerua egun osoan zehar, eguzki tarteak izan ditugu, fresko egiten du Durangon, arropa ekarri, baina Azoka erosketak egiteko eroso dagoela, esango nuke ez? Bai, eta kontuan izanik, nola baitere, jaiegunetan, bigarren jaiegunak bete-beteko hau izango genukela, ze bai asteazkena eta bai ostirala, hainbat jenderentza lanegunak ere baziren. Ostegunean, zuek aipatu zenuten, nien nintzen ostegunean izan, baina sekulako jendetza zebilela. Bai. Ez dakit nik atzo izan nintzen, eta atzokoarekin alderatuta bai jende gehiago badabil, baina ez dut uste agobio sentsaziorik edo egon litekenik. Jendea nahiko modu jarraikorrean edo ikusten dugu badabilela, ez dugu pilaketa handirik eta ikusten, beraz, inigo zuk esan duzunaren bidetik, Norbait gaur arratsalderako oraindik planik ez baldin badauka, Durangora etortzea aukeretako bat izan liteke, ez dago ez pilaketarik, ez sartu ezinik edo horrelako ezer ez dago behintzat. Lasaitasunez esan da bezala, nik esango nuke hala ere ostegunean banketxek susto hartu zutela, eta Durangoko kutsazainetara dirua injektatzen ibili zirela. Atzo arratsaldean lagun batekin topatu nintzen eta eskudirua eskatu zidan, ze 3 kutsazainetara joan zela, ez zegoela dirurik, eta Azokako hainbat datafonok ere txartelakin ordaintzeko arazoak ematen zituztela, ez dakit hori seinalearen saturazioa edo izango horrelako goraberaren bat. Jende asko da bilenean laugea ere nahiko eskasi biltzen da, ez? Ilargi betea. Eta eskudirua eskatu zidan, eta hori froga modura. Nik banketxena eta kutsazainena pixkat brometan esan dut txorrada modura, pentsa ikusi etzen txorrada bat. Bueno, berak hori esan zidan, irutara joan zela eta ez ziola eman, beraz, sinistuko digu. Baina jende gutxi bai, Zuek oso bai korresan dezu, baina nik uste sortzaiei galditu barko geniekela. Gutxi ez du, esan, Yuri, guk esan dugu, hiltzeko moduan dagoela, hiltzeko moduan, bale. Orduan ez dut ezer esango. Eta bai korresan nahi nuen, alegia, jendea animatzeko gogoz edo, jendea erakartzeko gogoz. Hala ere uste dut, ostegunean, stand batzuetan, Azoka gutxi gura bera, bide honean jarri zutela dagoeneko eta arnasa hartu zutela. Ze ostegunean asko saldu zuten hainbat tokitan, ez? Bai, zelantzari gabe. Baina, ez dizurik ezurrik esango, ni pixka bat harrituta nago. Zerkin? Gaurko... Ze uste, jende gehiago espero nuen. Nik ere bai, batipat zuek ostegunean kontatu zenutena kontuan izan, eta gaur bete-beteko jaiegu larun bat adela, eta... Bai, azkeneko eguna izaten da horrela lasaitxeagoa, eta pixka bat, asko ustu egiten da landako, baina gaur jende gehiago espero nuen agian ordua izango da, eta gero 6etan berriro Bostak dira, da. Sekulako jendetza elkartuko da hemen, baina zizuk ezurrek esango ni harrituta nago. Orain ikusten duguna kontatuko dugu, hemen saio amaitzean jendeak abitu ezin da baldin badabila, hori ere kontatuko dugu. Hori da, perfecto. Hemen arazo bakarra dago. Puxikena. Landako guneko estalpe honek bukatuko du laranja kolorez beteta, izan ere Euskalteleko estanean puxikak banatzen dituzte, umek puxikak hartzen dituzte, eta gero bapatean puxikak galdu egiten dituzte. Eta ikusten ari naiz, saioa hasi dugunetik, pixkanaka, bastakit, 7 minutuz behin, globo batek ies egiten duela zerura. Hori ere atzo etorri nintzenean, Euskalteleko estanaren paretik pasatzerakoan, eta hori ere txitzidean askori gustatu, Euskalteleko saltzaile bat,
ea etxean interneta zenbat ordaintzen nuen galdezka gaztelera bete-betean. Apa! Hemen barruan. Esan nuen, Oparia! Hori ere gertatzen da, aizue, Globuek landako gunearen teiatura edo sapaira egan egiten duten bezalaxe, guk ere hegaldi badako gartzeko. Oi ba. Ezin liteke bestelan mundu dena zeharkatuz txori azkarrenen eran jakin nahi baldin baduzu. Wow, ze ona, egaldia, Oso kantu ona. Bezu, ta egin dezagun, egal. Guazen denok! Horago ekaitzak, arra mauretik azpian. Bizitza hori baita, egan egitea, bueno, edo promesak betetzea, eta nik promesa bat egin nuen Durango kazokan, bigarren kafera etorri behar duzue egunotan, potxe eta lotxtarrak ortopatu nituen euren estandean, eta gaur larun bata, dagoeneko azken txampara hurbiltzen, etorri zaizkit eta esan diate, bigarren kafea eta gure txanda noiz, eta esan diet, gaur. Gaur bostak eta bost hemen gaude, ezta? Bostak eta bost iserita zinaten. Bravo. Oso ondo, Mila esker. Gauzatxo asko dauzkate euren estandean, baina egaldia bada, aurkezten ari zareten, potxe eta lotxen produktu berri, esango dugu, izartiar hori. Bai. Eta bueno, gure ikusentzuleentzako esateko garela potxe eta gartxot. Bueno, gaur gartxot. Potxe eta gartxot. Gaur, hau da gartxot pilotua. Kaixo, guztioi. Kaixo. Agian honek eramango gaitu, bueno, ez dakigu nora, ez? Pilotatzen dut egazkina. Hori da. Bai, hori da. Baina ez dakigu nora joango garen? Bai. Nahi duzue kontatzea? Ikuskizunean begiratu. Bai, dinamismo pixka bat, ez da? Spoiler, bai. Bueno, gure txikitako ametsa da joatea Los Angelesera. Noski. Los Angelesera. LA. LA. Polita. Bai, bueno, eta hori da. Eta orduan, hor, saiatzen gara, hori betetzen, ez da? Baina arazotxo bat arteko, ez gara Los Angelesera joango. Baizik eta Gasteizera! Toma! Bai. Zortea gurea. Gauzat esango dizuet, nor nahi du ikusi Hollywoodeko letra sorta txatxu hori, Andra Marizuriaren plaza ikusi dezakenean. Hain zuzen ere. Eta hor gaude, eta hori da, paiazo batek egiten duena, resilientzia, porrotean oinarritutako bizitza bat izan. Baina resilente izan, ez da, Gartxot? Oso ondo hitz egiten duzu, Bai, ze filosofiko. Bai. Oso filosofikoak zarete zuek. Bai, askotan ematen du paiazoak tontoa garela, ez da? Baina jende ez da konturatzen garela hain bazterrekoak, hain marginatuak, horreko katzen gaituela privilegiozko leku baten munduari begiratzeko. Ze sakona, ikusten emerezioa. Emozionatuta. Pentsa, filosofiarekin jarraituko dugu, geure mitologia lanare badute estandean, baina bada kontrapuntua, ze hegaldiak erakusten du mitoak erautsi egin behar direla, eta Los Angeles mito hutsa dela, ez diola inorri balio zortzareko. Bai, bueno, Gartxot, zerbait esateko horren inguruan? Horren inguruan ez dakizu, zerbait gehitu nahi duzu. Bueno, azkenean mitoak dira bizitza, ez? Azkenean bizitza luzea delako, uste dugu berak oso ondo daki, ez? Eta azkenean bizitza da, ez? Filosofia bat, mitoen filosofia bat, ibilbide bat azkenean. Eta horrela pasa genitzake orduak, baina izue, saldu ere egin beharko dugu. Niken ere mikrofona gero eta bajo entzuten dut, ze pasatzen zaidan, baina... Ze pasatzen da? Akaso... esan degula, jende gutxi zebilela, eta ez dakit hori esan, eta batean, bete egin da. Gero eta zarata gehiago entzuten da, eta gero eta jende gehiago dago. Erosi asko denak, erosi asko! Hortarako dago eta azoka, erosteko, 18. estana! Emezortzi. Goien kale, M8. Goien kale. Ez dakizue, ze irudi guapoa, aur mordoa daukagu inguruan eta danak ona begira. Bai, claro. Apa! Oso potxoloa garelako. Nik, galdera badaukat. Bai, bota. Entzun dugu gaur edabideetan, Euskal Herriko aireportuetan,
Gabonetan greba egongo dela. Zuei eragiten dizue greba horrek? Eragiten digu, Gartxot. Abenduaren 26an greba badago? Ez dakit 26an zehatz mehatz, baina Gabona inguruan greba egongo dela irakurri dugu. Begira, sekretu bat. Bai. Abenduaren 26an, Potxe eta Lotx ez dira greban izango. Ez? Hain zuzen ere, gu aurreratu egiten garelako, ze paiazoa gara, eta ez gara aireportuetara joango, baizik eta antzokiak aireportu bihurtuko ditugu. Zaska, aena, zaska! Eta Bilboko Campos Eliziosen izango zarete? Bertan, estreinaldia, noski. Abenduaren 26an. Campose, gonbidatuta zaudete, Bai, torri bai, hori da. Eskerrik asko. Zu gonbidatuta, berak ordainduko dizu. Vale? Oso ondo. Perfecto. Ni gonbidatuta baldin mona, nork ordaintzen duen hiri bost. Baina Bai, egia da. inork abenduaren 26an ezingo balu, munduaren erdigunera hurbiltzeko aukera ere izango du abenduaren 28an. Noski, Euskal Herri erdian. Gauzat esango dizuete, abenduaren 28 batean, oinatira joatea, Potxe eta Lotx ikustea, da metaversoa. Bai, eta oximoron bat edo izan daiteke, edo, bueno, azkenean figura linguistiko guztiak daude hor, ezta? Bai. Izan daitezkenak, bai, azkenean, bueno, hori ere bizitza da. Eta hor, arratsaldea ja beteta dago. Baina goizea, ze bizaio ingo ditugu. Oinatiko, 28ko, arratsaleko 5:00 txartelik ez dago jada. Ez dago ja, eta goizekorako gutxi falta dira. Baina barkatu eta nola egiten duzue, overbookina bezala alegia, bertara lehenago joaten bazara, akaso hegazkinean sartu eta gero tiketak ez izu balio eta... Ai, txontxo, eske karo, gauza bat ez diogu esan. Arratsaldekoa beteta dago, baina leku bat ez. Orduan, gurpildu naukian baldin bazoa ez, posible da. Begira. Hori oraindik libre dago, bai. Hori oraindik libre dago, bida, pentsa. Bai. Eta 29an Leioan izango zarete, eta urtarrilean Barainainen eta Legorretan urtarrilea hasieran. Eta urainen be bai, ahaztu zaigulako agendan jartzea. Venga, eguneratu pixkat webgunea. Aizue, lan mordoa aurretik, abendu eta urtarrilera begira, baina Durangoko azokan zentratuz, antxe dauzkagu, hegaldia. Antxe daukazue, lehen ere aipatu dugun, geure mitologia lana. Neri, memoria jolas moduko bat ere aurkeztu didazue, baina ez dakit oso ondo zertan den. A ber, Gartxot. Bai, hori da, daude irudiak errepikatuta, baina buelta ematen badiozu bakarrik logoa agertzen da. Beraz, egin behar duzuna da, memori jolasa horregatik. Memoriarekin jolastu bikoteak aurkitu. Hortik datorre, Uste dut, bai. Ze interesgarria, Etimologia. Etimologia. Bai. Mitologia, etimologia... Gia. Logia guztiak eta logika bat ere, ez? Bai, logika bat ere, ze paiazok ez dugun logikarik, Hori, da, bai, espero ez duzunaren unibertsoa da, paiazoa. Bueno, baina zu, liburu... Bai, filosofo. Ja, flipatzen ari. Liburu idazteko moduan zaude, Bai. Baina, bueno, denpora eta desio gutxi, momentuz. Vale. Tontakeriak egiten nahiago. Vale, urren urteko azokarako igual. Bai, igual, Vale. Bueno, zurekin egiten badu lankidetzan, bai, bezala, pereza pixka bat. Tontakeriak barra eta tote bajak ere barra ari zarete saltzen. Tote baj, tote baj. Hori, orain ulertu dugu. Ez da tote baj, da merienda baj. Bai, meriendarako putxa. Barkatu baino hau ezin dut ekidin. Merienda baj? Barkatu, ez, orain asmatu dut, Bai, konturatu naiz. Ez dakidana zergatik asmatu nahi izan duzun. Gartxo, defenditu mesedez. Ezin da, ezin da. Senditzen zu. Egin dezagunega Arkantau. Goazen gorako ekaitza A ver, honek ez daki, Ez dakit letra. Qué fuerte. Gehiago jarri beharko dute gogorra. Durangon, ikasteko. Ja, eskaera bat Durangoko azokari. Mesedez jarri. Playlist aleatorio ez. Repetir. Gartxot eta potx eta gartoxot eta txorrobotxot. Gartoxot. Eskerrik asko gure horbiltzeagatik. Zuen estandera, ze dagoeneko arratsaldea martxa bizian da, duela 10 minutu esan dugu. Hemen jende gutxi dabil, eta bapatean hau petatzen ari da. Eta hemen gaur guztiak falta dira, beraz badaki gure estandean daude itxaroten. Goien kale, M8. Ikasi duzu, Oso pozik, Baita ere, maita zaituztegu. Hala! Zuek ere bai. Zoazte pakian eta batez ere zoazte pozik, Berdin, Berdin, ekarri dizuegu oparitxo bat, Bakoitzari bat. Bakoitzarentzat diska barri bat. Disko gabeko diskoa da, flipatu gabe,
QR-arekin. Oso ondo, hori ja Durangoko eguneko, jaurti hori egazkina balitu ezela, egaldian. A ver, Ai! Zio ba, hemen txik. Venga, eta zuretzako ere bai, Venga. Ean utzi ondoren. Doren, turbulentze, orain ja doinua ikasi behar duzu. Oso ondo. Zure bidean zuzara, kapitan eta pilotu, bizitza opari bat da, eta bidaiaz gozatu. Eguzkiarena. atzean utzi ondoren. Hori. Turbulentziaren guztia, Gabeko zeruan argi datore guzkia. Guzkia. Emozionatu egin naiz. Bueno, entzuleok bagoaz ez orainik ez zeiak arte tira bar dugula aurrera. Orduan gure gonbidatuak badoaz. Gu saiatu gara hau nolabait duintzen hemendik aurrera. Hau superduina izan da. Azken aldean eduki dugu entrevistaiko honenetako bat. Bai? Benetan, Eskerrik asko bikote. Ondo pasa. Egaldion. Berdin. Aio. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hautsenean, platerunan eskaini duzue... utzi argia. 2021ko azaroan izan genuen pasadenaren berri. Orduan atera zuen Libe García de Cortázarrek eta Jon Basagurenek idatzen duten taldeak izen bera duen diskoa. Taldea eta kantuak berriak, baina taldekideak aurrez musika munduan ibilbide luzea zutenak eta kasu askotan, elkarrekin beste proiektu batzutan ere aritutakoak. 8 abesti bildu zituzten lehen lan hartan. Eta urtebete eskasen buruan, Izpiak izeneko EP berria ekarri dute Durangoko azokara. 4 abesti bildu dituzte eta diskoan parte hartu duten musikarien zerrenda ere aurrekoan baino zabalagoa izan da. Durangoko azokara datorren orok, Erraiak zigiluaren estanean aurkituko du diskoa. Joseba Balestena grabatu eta nahastu ditu Miren Arbaizaren laguntzarekin EP berri honetako abestiak Gako Beltz Hit Faktorian eta Balestenaren beraren eta Iban Urizar Amoranteren kolaborazioak izan dituzte. Beraiek lehen diskoaren segida natural bezala aurkeztu duten Izpiak lan berriaren inguruan aritzeko gurekin ditugu Libe García de Cortázar eta Jon Basaguren. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo. Bueno, barkatu, hemen mikroak nahaztuta dauzkanik. Ez dugu Libe entzuten. Bai, entzun ditzakegu biak, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Bueno, Jon Libe, gaur goizean, hautsenean, platerunan eskaini duzue zuen kontzertua, pasadena taldearen Izpiak EP berria aurkeztuz, zer moduz joan da, goizekoa? Oso ondo, hasieran urduritasun puntuarekin, baina, bueno, ondo, gustora. Akaso, Jon, ez dira musikarako ordurik egokienak, ez da, akaso gehiago da ordu hori, goizeko 11 gehiago dira etxean kafetxo baten bueltan disko bat entzuteko orduak zuzenan aritzeko baino? Behintzat ohitura hori dugu gehiago zuzenean kontzertuak eskaintzeko baino, goizeko 11etan, eta nabaritzen da, ez dakit, burua batez ere kontzertuan sartzea, giro hortan sartzea,
pixka kostatzen da, gero gainera, otxeneako zera horrek badu, azkarra egin behar da dena, probatu, tita, bapatean ikusten duzu zeure burua zuzenean jotzen, jendaurrean, goizok amaiketan, eta hor egiten dizu hor pixkat. Gero sartu gara kontzertuan berehala eta gozatu dugu. Eta jendea bat zebilen, nik momentu batean pentsatu dut azkeneko lerroan nengoela, eta lehenago atera bere izan dut, eta buelta eman dudanean ateratzeko, eta atzetik ez da izan bat lerro zeuden, eta esan dut, baina zenba jende dagoen hemen, goizoko amaikak izateko. Jendeak ez aldu lanik iten. Hombre, gaur lana uste, zuketanik, Julenek, esango nuke pasaden atarrak ere lanean ari direla, baina hemen da bien jende gehiena, bueno, gure lana uspotzera etorri da, esango du hortara etorri direla, eta eskerrak, azokara etorri den publiko guztiari eta jende guztiari. Bueno, azokan gaude, Durangoko azokan gaude, lan berri batekin etorri zarete, ez dakit, azokaren termometro honetan, zer nolako harrera ari da izaten zuen epe berria? Ondo, jende asko hurbiltzen da, batez ere galdetzera, ikustera, eta ondo, bai. Bai, azkenean iaz aurkeztu genuen pasadena, eta iaz oso urte arraro izan zen, baita azokan ere. Eta pixkat normaltasunez edo lehenagoko azoka hori, pasadena gisa aurten ezagutu dugu, orduan hor jendeak galdetzen du eta jendeak eramaten du diskoa, eta pozik. Pozik, bai. Aurrekoaren segida natural bezala aurkeztu duzue, epe berri hau, izpiak epe berri hau, baina ez dakit, soinuan, abestietan, bilakaera bat somatzen da, konta iguzue, aurkeztu iguzue, lan berri hau, izpiak epe berri hau? Bai, guk horrela aurkeztu dugu, horrela bizi izan dugulako, pixkate aurreko lanarekin ibili gara zuzenean jotzen, taldea pixkat egituratu dugu gure inguruan, gure kanten inguruan, eta hori nahi genuen taldekide horiekin grabatu, ze aurreko lanean egon ziren Danilo Foronda eta Dani Arrizabalaga, baina besteak ez. Eta pixkate hor kanta batzuk sortu genituen, eta jo genuen Joseba Balestena eta Miren Narbaizaren estudiora, Gako Beltz Hit Factoriara, etxe ondoan. Eta bueno, hor grabatu dugu, eta pentsatzen dut pentsatzen dute zala da. Inguruan egon den jende guzti horren ekarpena, hori dela berezitasuna edo aldaketa disko batetik bestera, baina bestela ikusten dugu hori, jarraipen bat bezala. Aipatu duzu, Danilo Foronda aipatu duzu, Dani Arrizabalaga aipatu duzu, kasik ere Jon eta Liberen bizkarten fidelak direla ere esan liteke, ezta? Bai, urteak daramatzagu elkarrekin, Libe proiektuan, Izaki Gardenak ere proiektuan, lagun bikaina dira, eta gero aparte musikariak ere ederrak, eta bai. Lau abesti berri dira, ez dakit, estudiora oso itxita eraman zenituzten abestiak, estudioan Josebaren eta Mirenen eskua ere sartzen utzi ote duzu, ez dakit nola izan da, bai sortze eta grabaketa prozesu hori? Abestiak berez, nahiko itxita geneuzkan, ez? Gero egia da beti estudioan Josebaren ukituan abaritzen da, ez? Eta batez ere soinuan edo gero aparte sartu du gitarra bat abesti batean. Beste baterako ere proposatu zuen gitarra erritmo aldatzea, Mirenek ere hautsekin ere batzutan esaten du probatu hau edo beste hau, eta nabaritzen da hor beraien eskua, bai. Kasu honetan ere, Joseba eta Mirenen kasuan ere esango dugu, kasi etxetik gertu esan duzu aritu zaretela, kasi etxean ere aritu zaretela, ez da konfiantza giroan egindako diskoa dela. Bai, grabatzean baina baritu genuen, ahotsak grabatzean adibidez, ginen laurok, Joseba, Miren eta Libe eta biok, eta giroa zen oso etxekoa, oso lasaia, beraiek gainean bizi dira, gainera estudio gainean, orduan. Ez dakit. Laguna gara. Bai, berotasun hori eta grabatu genuen oso lasai, oso lasai grabatu genituen adibidez, dela momentu bat nahiko izan daitekeena traumatikoa batzuetan. Eta gero aparte estudia dago oso ondo eta jarrita oso polit egoteko hori, bai, inguru horretan. Bai. Soinua aipatu duzue, soinuari erreparatu diozuela, niri berezik ez dakit, bateriaren soinuak, arreta berezia deitu dit, oso ez dakit, akaso igual oso natural atera den zerbait ez, baina oso soinu landua, ez dut esane prozesatu baizik eta bilatua, eta oso bilatutako soinu bat dela iruditu zait bateriaren kasuan, eta beste instrumentuen kasuan ere pentsatzen dut, lanketa hori izango zela. Bai.
Hor Josebaren errua edo Josebak lortzen du hori, ez dakit, berari gustatzen zaio pila bat. Soinuei bueltak ematea eta bilatzea gauza desberdinak behin grabatuta gero, horri biltzen da efektu desberdinak sartzen eta da bere selloa da bere, bai, ez? Bai, nabaritzen da bere atzean dagoela, eta gero grabatzerakoen ere, igual, probatu kutxa honekin, ez? Eta berak berehala ikusten du, honek funtzionatzen du, honek ez, eta gero entzuten duzunean abestia, esaten duzu, ostras, bai, geratzen da, arrazoia duzu, bai. Bai, eta geneukan gogoa ere, badugu gogoa egiten ditugunean kantak orain ja grabatzean eta izateko zerbait, ez dakit, deigarri puntu bat, edo zerbait berezia izatea soinuak ere, ez izatea betiko soinu lau hori estandarra, baizik eta pixkat informazio berri bat ekartzea, ze kantuak azkenean hori esan duen Alibek oso itxita eramaten ditugu estruktura eta melodien aldetik, baina hori arregloak eta soinuak bai bilatzen ditugu pixkat originalak edo zeko. Antzeman gozuen entzuleak egunotan Durangoko azokatik zuzenean, badugula, Durangoko azokaren guailtrake egiazkoa, bertako zarata, jendetza, musika, eta horrek zailtzen du askotan gure elkarrizketatuak hizketan ari diren bitartean euren musika azpian entzuna alizatea. Beraz, tarte txikiak zabalduko ditugu, baina gomendioa, hemen bigarren kafean Durangoko azokatik ari garenean gure protagonisten hitzak entzutea, eta euren musika entzuteko estanera joan eta diskoak erostea. Arregloak konponketak aipatu dituzue, saiatzen zaretela nolabait erukitu berezi bat ematen, hor badago akaso banda soinu bat edo nortasun bat bilatzeko ahalegin bat edo helburu bat? Bai, azkenean beti Libek eta biok sortutako kanta dira hasiera batean, baina beti jotzen dugu bateriak pentsatuta, bajoak eta bizer, eta esan duguna, honetan argi genuen zuzenean ibili diren taldekidek parte hartzea eta ibili gara kasu honetan behin kantaren ezurdura pixkat genuenean beraiei ideiak bidaltzen eta beraiek sortu dituzte arregloiek, teklatuenak eta Aitor García Dikuñak adibidez bidaltzen dizkigu, baju lineak ere bai, gitarrak, danik bateriak eta denon artean sortutakoa da, beraz talde lana da azkenean. Bai, alde horretan ere gustatzen zaigu ustea askatasuna beraiei ere, egiteko beraiek nahi duten soinua edo arregloak sartzeko, ez? Eta diskonetan izpian nabaritzen da beraien lana eta dagoela basuak adibidez dira nahiko borobilak edo teklatuetan ere nabaritzen da gure gartxito dagoela hor teklatuen atzean, ez? Eta horrek beste puntu bat ematen du proiektuari, bai. Zu Libe ezagutu izan duzaitugu teklatuekin, Libe zure proiektuan eta baita Izaki Gardenakekin ere, baina pasadenaren kasu honetan Aitor García de Bikuña aipatu duzu eta holtzan bertan gaur goizean zuzenekoa ikusten, bisualki ere irudi oso potentea geratzen da bi teklatuak elkarren parean jarri eta hortxe borrokan ariko bazinateke bezala, ez elkarri bultzaka. Bai, holan pentsatu genuen, egia da nik hasieratik teklatua alde batean utzi nahi nuela, neko alako beti oso estetiko ez, zelan da? Leku... Estatiko, barkatu. Oso estatikoa da beti, eta beti daramat 20 urte teklatua idotzen, eta nahi nuen ere soltatu apur bat eszenatokian, ez? Horregatik batez ere aurreko diskoan, gitarra, abestiak zuzenekoetan, gitarra hartzen dut, hori, eta albo batean utzi nahi nituen teklatuak, baina azkenean disko honetan adibidez hartu ditu gehiago, eta hori montatu genuen teklatuen
Gunea, teklatu gunea. Gunea, bai, eta horre bai. Eta oso, ezakit, gero gu gaude hor eta disfrutatzen dugu asko, bai. Eta teklatu pila bat sartzen ditugu, eta azkenean lortzen dugun giroa edo, ezakit... Bai, geruza pila bat, azkenean, eta inbeste, teklatuekin biok, gaina, ensaioetan oso kurioso da, zenbaten du bi sekzio garela, bateria, baxua eta gitarra, eta beste biak hor teklatuz inguratuta, eta... Gitarra sekzio ritmiko bihurtu duzu dagoeneko, eta gero dago sekzio harmonizatzailea. Hori da, bai, pizkat kendu diogu ere, igual gitarrari hainbesteko protagonismo hori, pizka kendu eta gitarrek ere egiten dituzte detaileak, baina momentu batzutan ez dakigu, edo sonatzen duena ez dakizu oso ondo teklatu baten, gitarra baten, saiatzen gara soinuak ere bilatzen pizka bat desberdinak ez gitarra soinu hori. Bai, eta gaurko zuzenekoan ere, une batean detaile hori somatu da ez, Danilo Foronda askotan, eta ez, gaiz zentzutxarran esan, gitarra askotan betelan egiten bezala ikusten duzu, baina Danilo Forondak sartzen zituen detaile horiek esaten zuen, ostras! Bai. Eta ez, alde batean, visualki ere, alde batean teklatuak eta bestean gitarrak egonda, zuzenekoan behintzat irabazten duen zer bedela iruditu zaiko, Juri, ez dakizu eran egon zara, eta ez dakit. Bai, guztiz ados. Ni beti ados nago esaten duzunarekin, Julen. Jurik hartu du, azoka hontan, literatur kazetari rola, erabat, eta musikan zugitze egiten duzunean, gehatzen da hor txintxo. Baina, aizu kontzertura juna, Bai, badakit, baina, badazpade ez ez zer esan. Julenek asko zegio daki. Bateria jotzen bai, hori gu baino beto egiten du, Jurik. Bai, espero. Eta ez dut kasualia ez esan, Durangoko azokara gatoz eta hemen ibiltzen gara burubelarri diskoak entzuten, liburuak irakurtzen, ze bigarren kafean diskoak goitibera entzuten ditugu, behin baina gehiagotan, eta liburuak goitibera irakurtzen ditugu, behin esango nuke edo batzutan, akaso, atzera bueltara egiten duzu Juri. Batzuekin egin behar da, Errespetu guztiarekin. Eta lanak horrelaxe banatzen ditu. Jurik hartzen du literatur sailaren ardura, eta nik gehiago musikala, Julenek ere bai, bakoitzak ja bere esparroak hartzen ditugu. Laguntzarrak ere hemendik bisitan dabiltzak, gaur Amaia Resende izan dugu saio hasieran, gurean bisitan, Iñaki Lasa etura, saioren orkezle izandakoa ere oraintxe agurtu dugu, eta noski, kulturarloko jende mordua hemendik igarotzen, Katixi Agirre duela gutxi ikusi dut hortik, oraintxe Ander Iriarte, zinema zuzendaria, Donostiako zinemalien entrevistatu genuen, gure kamera ajustatzen ari zen, ikusi ditut pasaden atarrak hor planoan, esan du da ber, ondo dago. Beraz, plazer batek, Heredia Elkarteari ere eskerrak, hementxe kokatu gaituzten txoko honetan kokatzeagatik, eta jarraituko dugu pasaden atarrekin, azken txampan, laiztera agurtu ere egin barko ditugu, gai mordoa daukagu gaurkoan, baina euren lan berri horren inguruan, gaurko zuzenekoaren inguruan, Durangoko azokaren beroan dira, Libe eta Jon, eta baliatuko dugu azken galdera sorta hori jaurtitzeko, Julen. Bai, eta lehenengoan Jon berak aipatu den izbanekoan hemen apuntatuta, geruzak hitza gaur zuzeneko entzuten eta abestiak nolabait ere osatzen ez, abestiak montatzen bezala zioan geruzak, eta nik ustez oso zentzu aberasgarrian gainera, esan edut etzen ez errepikak horre egiten, ez luze egiten, hori konposatzeko garaian nola egiten dituzuen, nola joaten zareten geruza horiek osatzen? Askotan, nahi gabe, etxean normalen egiten duguna da gitarrarekin joan eta ni teklatu batekin egiteko estruktura simple bat, eta batez ere diskonetan beraien taldekiden lana nahi genuelako, osea, ez izatea gurea baizik eta berea, utzi nahi genuen nahiko alata guztiz ere sartu ditugu hori. Azkenean ohitzen zara, grabatzen duzu etxean ez dakit zenbat kapa, eta gero guai dago utzi hori nik sartuko dut beste hau, eta gero eta azkenean konturatu gabe estudiora joan ginen geruza askorekin, gehiegirekin, eta hor Josebak izan du lana ere bai, eta guk nahasketetan pizkat aukeratzen ze kantuak izan zezan evoluzio bat, intentsitate joko bat, eta geruza asko gelditu dira kanpoan, beraz, bueno. Gero soinuaren aldetik ere, geruza horien soinuaren aldetik ikusi zaituztegu, une batean 3 gitarra elektrikorekin ere ikusi zaituztegu, gero une batean zu gitarra akustikoarekin, zu teklatuekin, hor ere bilatu duzuen nolabaiteko oreka bat
Bai, gustatzen zaigu hori lantzea batez ere intensidadeak eta igual abesti baten bukaeran, nik sartuko nuke hemen teklatu grabe bat eta benga, utziko dute gitarra momentu horretan, beti ikusten zer den onena abestirako, ez? Eta hotxekin ere gauza bera egiten dugu bai. Bai, harmoniak bilatzen eta pixka bat abestiak izan dezan hori evoluzio bat eta intentsitateetan gora berak eta hori da gustatzen zaiguna entzutea eta saiatzen garen egiten. Bueno, eta entzulari esango dio, gaur guri zuzeneko amintzat, zuen bion ahotsa nola ezkontzen diren asko gustatu zaigula, eta ahotsak aipatuta, zeri hitz egiten diozue, izpiak disko honetan? Zeri buruz ari da diskoa? Etzen ere asmoa zen gainera bi deitzea, hasieran, ez? Pasadena bi. Ze ez geneukan ere hola lotura berezirik edo kantuen hitzen artean eta baina azkenean izpia jarri diogu, ze bai ikusi genuen, kantuetan, zegoela guztietan hor beti esaten digute eta guk ere ala diogu, iluntasun puntua gustatzen zaigula, musikan, edo naiz eta melodiak izan baina puntu ilun bat edukitzea beti gustatu izan zaigula. Eta horregatik ditu dugu izpiaz. Ze ez dakit, gustatzen zaigu gauza igual txungoak edo gogorrak esatea, baina era eder batean, beti. Edertasuna bilatzea hor. Eta hori da izpi bat iluntasunean, horixe laukantu hauek. Hortxe beraz letren inguruko azalpena, eta disko bat egiten denean, zerbaitegatik egiten zuzenean aurkezteko. Gaur eskaini duzue zuzeneko bat, eta entzulei esango diegu, abenduaren 23an Amurrion izango zaretela, Burubion, birkitekin batera, urtarrilaren 10ean, etxean Gasteizen Parral tabernan arituko zarete, urtarrilaren 14an Itzaltzuko gartxotegunean, urtarrilaren 26an Bilboko kafeantzokian maizekin, hori festa handi bat izango da, ezta? Eta ekainari begira, hortxe azken arrok jaialdian, Gasteizen izatekoak ere bazaretela, oraingoz hori dira aurreratu dituzuenak, gehiago etorriko direla pentsatzen dut. Urtarriler artekoak aurreratu ditugu, eta gero ere otxaian eta aurrerago ere jotzeko asmoz. Eta pasadena, lehenengo diskoa iaz etorri zen, bigarrena ere etorri da, lehenengo diskoa atera zenutenan norbait entzunion, hauek Izaki Gardenak urrengo diskoa atera bitartean, Oliveren urrengoa bitartean, nolabaiteko bypass denbora betetzeko proiektu bat izango da, ez, hau geratzeko etorri da. Bueno, ez dakit. Ez dakigu, gorputzak eskatzen diguna. Ez da ere, ez da zerbait bitartean egingo dugu, ez da horrela. Ez norbait entzunio lako besterik gauza dizuet, Bai. Baina hori, da gorputzak eskatzen diguna momentuan, aspalditik geneukan ideia zen noizbait egin bar genuela horrelako zerbait, biok hasieratik kantak sortu eta orain honekin gaude, eta gorputzak esango digu noiz arte edo zer egin, eta urrengo pausua zein den ez dakigu. Urrengo pausoiek etortzen badira, eta etortzen direnean, hortxe, gure txoko bat gustora egingo dizugu, Libe García de Cortázar eta Jon Basaguren pasadena taldeko kideak, mila esker gurean izateagatik, eta sorte hon. Eskerrik asko. Hogei minutu falta dira arratsaldeko 6ak izateko, baina asko gutxiago falta da labankadaren 3. atala entzuna izateko, ze 4 minutu barru danba badoa, eta gurekin ditugu gure partners in crimeak edo ez da nola ingelesaren plural hori nola ere bidarko zan, baina Nerea Loyola Toxu Errazkin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo altzarete? Bai. Bai zena. Guzurre. Oso ondo gaude. Nola dizarete kudeatzen arrakasta olatu hauek? Ze, Nerea Loyola atzo, bere lana sinatzen ikusi genuen, non-stop. Egia esan, 7G udalekuak atope Durangoko azokan. Bai. Guk ere gaur pegatinatxoa jarri dugu. Dena Jon Martin etorri da, eta ari ere pegatina eman diogu, eta jantzita joan da, eta hemen promoa egiten etengabe. Jo, eskerrik asko. Eta liburuaren ostean podcastaren arrakasta olatua.
hori ere iritsi da. Bai, gerturatu da jende asko liburuaren sinadura naizulako, baina gerturatu dira beste hainbat podcastaren inguruan hitz egitera, zoriontzea, galdetzera ea zer gertatuko den. Ea norden hiltzailea, zin dugu esan. Ezin dugu esan, baina asko ez da geratzen jakiteko, ze gaur, 3. atalak ez dakit argitzen duen edo ez zer dion, ez dakit ez dudalako apenas entzun, baina behintzat pistaren bat jaurtitzen du, eta jendeak gero eta sendoago ibil daiteke bere pronostikoak egiten, ez? Hemen porratxo egiteko aukerak ematen dira, ja. Bai, pixkanaka gerturatzen ari gea egi berdaderora, gure egira. Bai. Nik uste jendeak ja indituela hipotesiak, batzuk... Hipotesierien batekin asmatu dizue norbaitek? Twitterren batek esan du zerbait, eta Goiurik uste dute, bai ez? Niri Ibai, abeslariak, Ibai Etxebarria. Atxerekin, Ibaik, esan dit, uste dut, Arkaitzkano, nire teklatuaren fundan dagoela. Ze, gaur goizean, saiatu naiz teklatua kotxetik ateratzen, eta inbesteko pixua zuen, kotxean gelditu dela. Eta bere teoria da, eta ez dela usartu irekitzera. Kontuz. Agian hor dago. Agian, hori. Bueno, kontu 2 minutu besterik ez dira falta, 2 azken atala eta dagoeneko, hileratu den podcasta ere lur hartzen hasi da, bidai laburreko fikzioa zelako hau, 4 ataletan dena entregatu beharra, eta minutu bat geratzen zaigun honetatik 30 segundutan Nereak eta Uxuek kontatu behar digute trama osatzea nolakoa izan den. Zaila, ez, denboraldetik, ibi gara pixka bat justu xamar. Lan handia eta dedikazio handia eskatu digu, baina niretzako hitz batean eman beharko banu, divertigarria. Oso divertigarria. Gero ez dakit, 4. atala ja publikatzen denean eta jendeak entzuten duenean ez dakit gure arteko elkarrizketak, ez WhatsApp bidez, publikatzen alditugun Twitterren ze dira oso onak, joan zaigu burua bastante. Deno botako dugu faltan labankada bukatzen denean, kaso gehiago botako dute faltan Arkaitzkano batzuk. Baina labankadaren 3. atala entzutera goaz oraintxe, Nerea Loiola Uxu Errazkin sortzaileak, idoilariak gurekin ditugula, segi gozatzen Durangoko azoka, Eskerrik asko. La bancada. Xeiko geha horri igual, eskatuko denik? Bai, kafe esnea mesedez. Vale. Grabatzen hasiko naiz, Vale. Arratsaldeon entzule maiteok. Hildako batekin abiatu genuen podcasta, eta orain 2. bat agertu da. Baina badirudi, hau benetan hildutela. Nerea Loiola idazlea. Komunikabidek jakinarazi dute, tiro bat ezakabatu dutela. Naia, barkatu, baino, ezken nuke minutuko isilune bat egin beharko? Zer? Txin, xeriko naiz. Joder, ez dakit, idazle bat, hilda pertsona bat, eta agian honekin bukatu beharko genuke, errespetuagatik bada ere. Honekin dezunean podcasta zari zara? Bai. Ez da pentsatu ere. Orain ezin dugu aurdizka utzi unai. Zer gertatzen zaizu, bota? Ez errez. Badakitatzo hotelean beldur pixka bat pasa zenuela, eta honek ez zuela itxura honik,
eta agian hil egingo gaituztela. Baina ez egon gaizki. Jende animatzen honena zara, bazenekien bidali kurrikuluma Mr. Wonderfulera? Joder, unai, txiko. Bueno, gaur nik egingo du sarreratxoa, bale? Eskerrik asko. Zuk egin minutuko isilunea eta egon lasai. Orain arte podcasta entzun ez duenari ongi etorriko zaio laburpena. Eta horreko kapituluak entzun dituzten entzatere baliagarria izango da. Atzo hotelera joan ginen ahots misteriotxoak aleskatuta. Eta iritsi ginenerako hankaz gora zegoen dena. Ertzaintzaren autoak, gurekin hitz egin nahi ez zuen detektibe borde bat ere bazegoen, zerbait fuertea gertatu zela agerikoa zen. Ez zara detektibe izan behar ondorio horretara iristeko, Bueno, nahi. Jasan ezin zaude, Jarraitu egingo dut. Hoteleko garbitzaile batekin hitz egitea lortu genuen, eta informazio garrantzitsua eman zigun dirutruk. Emakumezko baten hilketa baieztatu zigun. Izenik ez, baina gutunazal bat ere eman zigun. Hilketa gertatu zen gelan topatutakoa. Hilketa esaten duzun bakoitzean, txupito! Garbitzaileak gutunazal hori polizia gelan sartu horretik hartu omen zuen, eta guri eman zigun. Oso ongi naia, kontatzen ari gara langileak ikerketa oztopatu duela. Eta ez hori bakarrik. Froga oso garrantzitsu bat lapurtu duela hilketa ezenatik eta guri eman digula. Ja ez da, Nerea Loiola hiltzuenak hilko gaitu, oso gazte naiz hiltzeko joder eta ez dut durango nil nahi. Unai, favorez. Ez, favorez ez. Unai, hartu arnasa. Bazenikien hau ez zela jolas bat. Benetan gertatzen ari da eta barruraino sartuta gaude. Hemen abandonatu nahi duzu? Benetan? Gauza mordoa lortu dugu. Barkatu eske gaur ez dut bat ere lorik egin. Amets gaiztu bat izan dut buklean hor. Ai, kontatuko diguzu? Ongi ingo dizu konpartitzak? Ba, hortzak erortzen zitzaizkidan, bale? Eta kolarekin hoiek itxasten saiatzen nintzen, baina ezin nuen, oso desatsegin izan da. Ufa, nik behin interneten begiratu nuen hortzak erortzen zaizkizula amestearen esan naia, eta bueno... Eta bueno zer? Zer ez, badakizu. Interneten topatzen diren tontakeriak. Jarraituko dugu? Zergatik ez ziazu esan nahi? Larria da, minbizia dudala esan nahi du, edo istipuren bat izango dudala. Ez esan, hile egingo naiz. Me cago en Dios, naia, banekien zerbait gertatuko zitzaigula. Azkenean akabatuko gaituzte. Gaituzte ez? Niri ez zaizkit hortzak erori. Venga, joder, ez dauka graziarik. Nasai, unai, brometan ari nintzen. Ez sinistu gauza horietan. Ametxen interpretazioa astrologia bezalakoa da. Ba, sinistu beharko zenuke, ze zuzara hain tauro? Zentratuko gara, mesedez? Zentratuko gara, mesedez? Gutunazala aipatu eta aipatu gabiltza. Baina ez dugu esan zer topatu genuen berruan. Esango diezu entzulei? Konfesio gutun bat, argazki bat eta pegatina bat. Venga, orain entusiasmo pixka batekin. Konfesio gutun bat, argazki bat eta pegatina bat. Hori da entzuleok, gutun anonimo bat, eskuz idatzia, baina sinatu gabea. Polaroid argazki oso fuerte bat. Arkaitzkan oren gorpua agertzen delako stand batean, odolez lepo. Eta azkenik, zart kolektiboko pegatina bat. Gutunarekin hasiko gara. Ahoz goran irakirriko duzu mesedez? Bai, zetonotan nahi duzu. Takit, serio. Nik hil nuen Arkaitzkano, abenduaren 7. Gauez. Gutuna salonetan dagoen argazkia da froga nagusia. Bi gauza. Odola garbitzea ez da bat ere erraza. Pegatinak dio egia. Hilketa estali nahi du norbaitek. Ez dakit zergatik eta berdintzaila da. Badakite ni izan naizela. Txalorik ezarren. Ze fuertea, Gauza gehiagi dago komentatzeko hemen. Ba, purka joango gara. Ez zirudi txantxetan ari denik, hori garbi dago. Dei bat jaso genuen eta emakumea ahots batek esan zigun 406 gelara joateko. Arkaitzkano hilda zegoela frogatu zezakeela. Eta, hain justu 406 gela horretan agertzen da hilda Nerea Loiola idazlea. Arkaitzen hiltzaia bera izateko boleto guzti. A ber, poliki. Esaten ari zara Arkaitz hil zuena eta deitu gintuena pertsona bera dela? Eta pertsona hori Nerea Loiola dela? Ez alda gehitxo esatea. Telefonoz ez zigun izenik esan eta gutuna sinatu gabe dago. Gainera, Nereak ez dauka hiltzaia itxurarik. Eta zergatik hilko zuen ba, Arkaitz? Ez dakit, ez du esaten, baina argi dago hor lotura bat badagoela naia. Baina gutunazala berak edukitzeak ez du automatikoki hiltzaile bihurtzen. Agian gela hori ez zen Nerearena. Agian berari leporatu nahi izan diote hilketa. Eta Arkaitz eta Nerea pertsona berak hil baditu? Eta benetako hiltzailea saiatu da Nereari Arkaitzen hilketa leporatzen. Konfesio gutun bat utziz bere logelan adibidez. Beste idazleren bat. Eta zergatik hilduten Nerea? Zerbait deskubritu duelako agian?
Hori horrela balitz, 3. pertsona bat agertuko litzateken gure susmagarrien mapan. Susmagarrien mapan? Ai, amaun, Zer? nahi. Zuk ikastaro intentsibo bat egin duzu, esan egia. Utzi pakian naia, dena den ez dut uste ala izan denik. Demagun zu zarela hiltzailea. Eta norbaiti hilketa bat leporatu nahi diozula. Eta gutun bat idazten duzula horretarako. Etzen nuke sinatuko nerearen izenean? Ona, unai, ona. Baina hala ere, ez dut oso argi ikusten. Nereak zergatik hiltzuen arkaitz. Eta batez ere, zergatik hilduten nerea. Badakitela dio gutunean. Baina zinetaz ari da. Nor dago badakite horren atzean. Benetan, nobeletan errazagoa da hiltzaian orden asmatzea. Eta gainera, gure gaurko hipotesi guztien abia puntua da arkaitzkano benetan hildutela, baina guk, zuk eta biok, bizirik ikusi genuen, haren liburuaren aurkezpenean. Bai, hori egia da. Eta badaude enkajatzen ez duten beste gauza batzuk ere. Kotxea gidatzearen adibidez. Irati Jimenezek argi esan zigun ez zuela gidatzen. Ei, eta ez dugu gorpuaren argazkiaren egiazkotasunarena oraindik kontatu. Bua, arrazoi. Ia egunean frogatutzat eman dezakegu gutunazalean zegoen argazkia benetakoa dela. Eta eskurimendu horren arira pista baliagarriak topatu ditugu gaur goizean. Hombre, baliagarriak esatea gehiagitzu iruditzen zait. Niri berriz ere hasierako laukitxuen godela iruditzen zait. Honek ez du ezanka ez buru naia. Unai, goizekoa kontatuko dugu eta gero jarrituko dugu pentsatzen, bale? Argazkia ikusita, logikoena iruditu zitzaigun hilketa susako estanean kokatzea. Baina ez, nire literatur ezagutzei esker, konturatu gara... Bueno, a ver, ano flipar, Kasualitate hutsa hain justu liburu hori mesanotxean zenuela. Isiltzen ez bazara, zure gorpua izango da agertzen urrena. Kontua da, argazkian liburu baten ertz bat ikusten zela. Eta konturatu gara, etxe berdea liburuaren azela eta beraz... Hilketa ereingo estandean gertatu zela. Egia esan, hau deskubritzea oso gauza guai izan da. Boa, baiet. Goi. Gauzak hartu eta ereingo estanera joan gara berehala. Dena garbi eta normal ikusi dugu hasieran. Baina halako batean, Unaik oihala altxatu du. Disimuloa gutxirekin esan beharra dago. Inbiditan zaude niri bururatu zeidalako eta zuri ez? Oihala altxatu du eta odol arrastoak aurkitu ditugu mahaiaren hanka batean. Odola kentzea ez da batere erraza hori zion gutunak. Eske, zeuna hiltzailea. Baina gutxi iraundigu pozak. Zehazki, ereingo editorea, Uxu Errazkin gerturatu zaigun arte. Nahi duzunean, Unai. Zer egiten duzu hor makurtuta? Zer ez, gauza bat konprobatu nahi genuen. Zergaitik ez gaituzue bakean uzten. Osea, badakite zaizuela inporta, baina idazle bat ilute. Ez da detektibe jolasetan ibiltzeko momentua. Ostia, ezagutu egin gaituzu? Que bueno, osea ez, barkatu. Eta ez dugu molestatu nahi, benetan Uxue, barkatu. Uxue, zuk nerea ongi ezagutzen zenuen, bere editorea zinen. Arkaitzkano hiltzeko gai ikusten duzu? Benetan, joan zaitezte pikutara. Joder, que borde. Goazen Unai. Bai, beraz hau horrelaxe izan zen onarte, baina handik bagindoa zela atzetik etorri zen Uxue eta entzun. Aizue barkatu. Eske oso urduri gaude denok eta ezin nuen nire lankideen aurrean hitz egin. Zuek uste duzue arkaitz benetan hilda dagoela? Bai. Bai. Begira, hau ez esan, baina nerea oso haserre zegoen arkaitzekin. Euskadi Sarietan haren liburuaren alde egingo zuela hitz eman zion, baina badirudi ez zuela bere hitza bete. Nerea oso haserre zegoen, baina ez dakit. Jode, haserretzea gauza bat da, baina hortik norbait hiltzera. Eta bestela, Uxue norkil nahiko lituzke biak. Auskalo, jakingo bazenute ze movida dauden idazleen artean, baina berdina diot, hortik norbait hiltzera. Eskerrik asko Uxue, eta sentitzen dut, badakit nerea zure laguna ere bazela. Begira, ez dakit zerari den gertatzen, baina arriskutsua dirudi, kontu zibili. Ni flipatzen ari naizu nahi. Euskadi Saria ez irabaztea nahiko arrazoi izan daiteke norbait hiltzeko? Takit. Ba ez dut uste, gehiagizkoa iruditzen zait, baina ez dakit. Hala ere, niretzat gakoa arkaitzkanok izaten jarraitzen du. Esango nuke nerearena guztionen albokalte bat besterik ez dela. Joder, albokalte? Zer? Tiro bat eman diote? Ja, bai. Entzuleak gu bezain galduta egongo dira, ziur. Norbaitek hipotesiren bat balin badu, jarri gurekin harremanetan. Dena den 3. elementua ez dugu oraindik komentatu. Zein? Zarteko pegatina. Pegatinak dio egia. Aizu, zergatik ez diozu zure lagunari deitzen? Musikaria den horri? Zartekoa da, ezta? Ezagutuko du arkaitz.
Deitu ze orain nola, grabatzen gaudela. Jo, jakin hau nahi, noiz bestela. Ez du hartuko. Zu saiatu. Bai? Kaixo, unai naiz. Zer moduz? Hombre, Sherlock! Podcastaren bigarren gonbidatua zara. Zuzenean zaude, ez eskegi, mesedez. Galdera batzu dauzkago zuretzat. Zu, unai, no me jodas. Ez dut istilurik nahi. Kontua ez dago txantxetarako. Kaixo, Martin! Zer iruditzen Martin esaten badizut eta horrela zure benetako izena babesten dugu? Naia naiz. Badakigu eskatzen dizuguna zaila dela, baina behar zaitugu, Galdera bakarra. Eta ez dut gehiago ontaz hitz egin nahi. Entzun? Lortu duzu Arkaitzekin hitz egitea? Zartkide duzu, ezta? Ez gara berarekin egon asteazken arratsaldetik eta inorkeztu berekin hitz egin. Aurkezpenean egon ginen, baina ez zigun kasurik egin, egia esan. Eta beste pertsona hasi zirudien. Gero nerearena jakin dugu eta mierda badena. Ja, bueno, eskerrik asko Martin, eta hurrengora arte. Agur, bai. Bai, aio. Ikusten, ez zigu ezartan lagundu deionek eta nik agian lagun bat galdu dut. Arkaitz benetan ezagutzen zutenek zerbait arraroa sumatzen diote. Eta albista zabaldu zenetik ezin izan dute berarekin harremanetan jarri. Pasaidazu Pegatina berriz mese. Tori. Pegatinak dio egia. Errepikatzeak ez izu lagunduko, Dena den, zarteko hauek kutrak dira gero, Zeba? Atzeko partea zimurtuta dago, eta zikina dago. Badirudi erabilita dagoela. Naia. Zer? Eta pegatinari estalgiak entzen badiozu? Bai, eta zure kopetan itxatxi. Ez dugu ezer galtzen. Ostia, ezin du izan. Jode, horrela jaratzen zarenen, en plan detektibe superizarra, maikien da guante. Gure begien aurrean zegoen. Zuri ustez dena dago gure begi aurrean. Hiltzaileak utzi zegoen pista. Baina zertaz ari zara, naia. Pasa lupa unai, azkar, motxilan. Zuetza gode ongi. Ze momentutan irabaikitzen duzu ideia ona dela lupa bat motxilan eramatea, joder. Zer frikia zaren, Tori. Pegatinaren atzeko aldean zerbait dago idatzita. Arkaitzen hiltzaileak pista eskutatu zuen. Erraz jarri zegoen, baina ez begi bistan, bada ezpada. Letra txikia da, eta pegamentuak pixka bat borratu du idatzitakoa, baina... Baina zer? Jartzeu. Ormaza. Nor da Asier Ormaza? La madre que me parió. Begira unai. La Bankada. Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loyola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bihar argitu beharrekoa. Argituko da. Goren bagoaz? Ez. Julen goiko txarbe gozo bihar arte? Bihar arte. Goiure zeizarandia bihar arte? Bihar arte. Kontatuko dugun orden? Ez. Izan ondo? Aio.